Eta behin, eskerrik asko etortzeagatik, eta gogoan izan, gaur gozatzeko atxaldea dugula, gozatzeko momentua dugula, eta baditugula izendatuta gaurko ekitaldi txiki hau grabatzeko eta grazia gertatzeko pertsona batzuk. Orduan, sartu Patrikan pantaiak eta gozatu. Vale? Erregote plaza, Zubietan, eta egia esan plaza izan utxetik, guretzat izana hartu du, ikasi dugunetik, berai ikasi dutela, eta guk ere irakasle bezala asko ikasi dugu, esan berra dago, eta plazera izan da proiektu hau aurrera atera izatea. Horretarako, bai Donostiko udaletik, bai Usurbilgo udaletik, bai herri batzarretik babesa jaso dugu, eta aintzat hartu gaituzte, eta horregatik, mila esker. Asko ikasi dugu, orain badakigu kantalaria ez dela kontzertu baten kantatzen duguna bakarrik, botilloa ez dela botila guzteko leku bat, eta arraia ez dela itxasoan egoten den animali bat bakarrik. Baina protagonista nagusiak azalduko digute gaur, beraiek bai egin duten lana, ikasi dutena, eta prestatu dutena. Besterik gabe, txalo bero bat, beraiek. Zubietako eskolan proiektuka egiten dugu lan, eta aurten Errebote plaza izeneko proiektuari ekin diogu. Betidanik ezagutzen genuen Errebote plaza, baina ez genuen beraren informazio hori. Beraz, erronka honi gogoz ekin genion. Panela egitea azken xedea izan arren, bidean asko ikasi dugu. Baina ez genuen informazio asko Zubietako liburu historikoetan eta interneten bilatzen hasi ginen. Horrez gain, Errebote plaza eta Errebote jolasean jende adituak zeudenez eskolara gonbidatu genituen. Hala nola, Ugaiz Rezola, Josune Iparragirre eta Ibon Zaldua. Aldez aurretik, mila esker denei. Dakizuen bezala, informazio asko bildu genuen, eta lan neketsua izan arren, informazioa aukeratu eta antolatu genuen panelean jartzeko. Panela genuen lan honen azken xedea. Panela guk geuk diseinatu genuen, eta horretarako hainbat proposamen egin genituen gelan. Horien artean egokien aukeratu genuen, eta espero dugu jendea gustokoa izatea. Prozesu luze honen ondoren, panela sartu dugu. Aipatu behar dugu, panelaz gain, gonbidapenak eta eskaerak ere landu ditugula. Eta guztietan erantzun bikaina jaso ditugula. Mila esker denei, orain panelaren antolaketa azalduko dizuegu. Orain erakutsiko dizuegun panela ez da finkoa, baina azalduko dizuegun informazioa panel ofizialean finkoa da. Hainbat ataletan banatu dugu, bat Zubietako historia, 2 Errebote plaza, 3 Errebote jolasa, 4 kanta eta 5 jolasa. Zubietaren historiako atalean Zubietako sorrera azaltzen da, horrela eraikin zaharrenak zein diren azaldu dugu. Horrez gain panelean Zubieta gaur egun dituen ezaugarriak azaldu dizkizuegu. Panelako beste atala Errebote plaza da, bertan Errebote plazaren neurria marrak eta ezaugarriak dituzue ikusgai. Eta nola ez, Errebote jolasanen inguruan informazioa bildu dugu. Asko ikasi dugu Errebote jolasanen inguruan. Informazioa bildu dugu. Asko ikasi dugu Errebote jolasanen inguruan. Eta baliagarriak izan zaigu baita Xabier
Arregi egineko lanaren hor duzuen panelean eskerrik asko berari ere. Horretan asko lagundu ziguten eskolara etorri ziren gonbidatuek. Esan beharra dago, errebote jolasa kirol mailan ahul dagoela, eta guztion ardura dela berau indartzea. Ez genuke nahi gurea den joko hau desagertzerik. Jakin Gipuzkoan 3 errebote plaza daudela. 1 Billabonan, 2 Oiartzunen eta 3 Zubietan. Azkenik aipatu beharra dago. Panelean errebote plazaren eta jolasaren inguruko jolas interaktiboa dituzuela. Horrez gain, panelerako sortu dugun kanta Perez Porrotx eta Marimotetxen eskola txikietako kantaren doinua erabiltzeko aukera izan dugu. Beraz, mila esker bere ere doinua erabiltzen usteagatik.